bat errezagoa da, nire txe baino, baina alata guztize, bu. Hau bi aldiz igotzaute, eta bi. Bi, zidaten. Ezin geha etorri aste honetan, ze gaude gaintzako aldapa. Beraientzat ez dago gogorregia izango, baina egia esan ba hori, aurreti datozen portu guztiekin, ez dira portu luzeak, baina bueno, esplosiboak dira. Eta beraientzat ez da gehiegi, baina niri azkeneko zati hau, ikusi berri dugun zati hau, oso exigentea iruditzen zait, ez? Eta pentsatzen dut, ba, bueno, diferentziak egin daitezela. Bueno, gauza da ba hori, ba, garapenekin da asmatzea, eta bueno, bi buelta dituzte ere, ez? Eta pentsatzen dut ba, aurretik ezagutuko dutela igoera, baina bai, etapa gogor xamarra iruditzen zait, baina bueno, guraldia lagun balin badute, ba, beti errezago eramango dute. Nik uste dut hor kokapena ba herri sarreran edo bueno, oso garrantzitsua izango dela, baina bueno, talde indartsuak dituzte ere ondo kokatzeko. Eta gero hortik aurrera gainera dena indarrak dira, ez dauka horrek ez taktikarik eta ez ezer. Oso esplosiboa da, apenas ez dauka arnaz hartzeko momenturik, eta bueno, nik uste dut oso ondo egon behar dela hor aurrean egon nahi duena bintzat. Eta ja bukatzeko apustua eskatuko dizut? Niretzat, etapa horretarako? Etapa horretarako ez dakit. Talde handi egia ez du ematen iritsiko da nik, ordezira, baina ez dakit. Ez dakit, ba, Balberde berak, Koski, Alberto, ez, indartxu datozenak, osea, orain arte aurrean ibili direnak. Eta gero bai izango da ziurrenik sorpresaren bat edo, ez, gustatuko litzaidake behintzat, ez, izen berrire matorra saltzea, baina, bai, oso esplosiboa da, eta bueno, ez daugarri horiek dauzkan txirrendulari izango da aurrean.